Mitxen hasiera emango diogu. Japoniarrerako platerakin hasiko gea. Bueno, legunen Westenien beste sushi bat egin gendun, uramakize. Uramakize arroza kanpotik doala aikitu gendun. Da geur engu osomaki, geur kontrakoa. Arroza barrutitoa. Da algan hori kanpotik. Hori da, gogoratu aurreko egunean laguntzaile ekarri zuela, Junfai etorri za, baina berekin ikasten naize eta gaur zu ausartuko za zeu egiten. Hori da, lehen da bizi osagaiak izango ditut. Irina, aguakatea, izokina, gazta krema, arroza egozia, patata fekula, arrain hegalarien arrabak, arroza, soja. Eta nori alga. Osagaiak esan ditut eta zingo gea lanian. Bai. Hori da. Bueno, lehenengo eta bain, honeaz irinaz, tempura bat ingo dugu, urrotzagaz. Urrotza pixkat hartu eta listo. Honaz tengo apurtxu bet, masa bat inarte. Hori da, bitartien esplikatu, arroza... Patata fekula botako apurtxu bet. Bai. Bueno, arroza gaur ja gozik itxi dugu, Westen egin gendun ja... Aurreko egunean... Egun den jangiri zen atzitu, egozkailuen, da... Hori da. Da gaur ja gorduen ez dugu gosta berrepikatuko bardine. Ez, azkar bitzien izango izuet. Nola, 7 aldiz uretan aldatuaz garbitu zuela, hasieran ura txuri ertentzen da eta gero bukaeran ura garbi erten arte, eta gero egozi beak ekarri zuen aparato berezi bat. Jangiri deko izena. Bai, jangiri baino lehen dio sartu zinuen ontzi batean egozten. Egozgailu, bai, egozgailu elektriko baten. Han egozi, eta gero jangirira atera, eta jangiri zan, ontzi bat egurrezkoa, eta hor gainean egiten zuen lana, egurrezko espatula batekin, eta gero abanikatzen. Ezta? Bai. Hori, ikusi... Arrozaren zetasune txupete ban. Bai, hori da. Ziketzeko, da bueno. Bueno, hemen dugu tempura ja inge. Bai. Una da algan hori ozta hartun. Bai. Dar luzize hau, bai ingo apurtxu bet. Kutxillo ere galante garri zuen, Bai, honek 3 euro balizio bazen. 3 euro? Bai, Frankfurten norezen dagoen Alemanian. Ambiente ferizen dagoen ikian sukaldatzen, han jata elektrodomestikoakin. Bai. Zeu ibiltzen zea behan demonstrazioak eta egiten da horrela? Da Alemania, aleman dakik. Aleman ezik ezen dagoen gaztetan, txikitzen. Bai, Bai, da bueno. Zeba sorpresa azkenengo egunean. Esate izuenik azkenengo eguna badula azken ikutu hori, klaro. Orduan, aleman ez badakizu, Bai. Bueno. Oskue guretan paseko desapur bet. Bai, pasa. Arroza zinketako. Bera ze kutxillo. Polita, hemen ze jartzen dute du. Marka jarriko du. Junfai preguntu bikotze eta bezer ipintzen da buenar. Hori da. Marka, alde batetik marka eta beste aldetik ipintzen deun noken dauen. Kutxillo egiten du bakoitzak autoria, Bai, autorien izena dau, atzetik, da aurretik markien izena. Zuria bakarri falta du orduan? Nire ez da paseaz ipingotzaten hor baina nik ibili bai. Mangoa be, eban asko egurrezkoa deko, garue. Da, bueno, hemen deko arroza ja. Hori, importantie dana bateratu degatzie, ez egoteko mendito ontorrik edo. Bai, linea berdinien horlexen, ez da? Geruza bat egin da. Sokin hartuko. Bai. Eta non ikasi zuen bazuk alemana? Alemana, kolegio alemanien, Bilbon. Agira. Txikietik ikesten dana. Ez da astutzen? Ez. Jo, ni 12 urtean egon haze alemanese berbarik emarik, da oingo aztien ara joanaz, azte batean ozta be itzelan, gentiaz borretan azatezen, buah, ke ba, ez da nongo zara 12 urte alemanese emarik da, bai, hola, egonaz, baina. Ez da, ez tenez. Eta demostrazioak eta aurkezpen egin zenuen alemanez? Alemanez, bai. Izan euskaldunak dana iristen gara, Bueno. Bai. Nada, ez da, hau badeko jai pintxe, izokin ipingo txako. Zati bat. Hor, aguakati,
Horrela, xuxi, bilduko dugu. Bai. Gaur osomaki, toko dezaku al revés. Arroza barrutik, Barrutik, alga kanpotik, aguakata burrutik ingotzu hemen. Hau da gure jatetxien gehien saltzen dan, esango honeke, rola. Rol, bueno, honena edo, gehien saltzen dana. Hau da. Bakizu igeretxean beretxia ezaten duenean, igeretxe jatetxean, hori da. Bai. Gaztaile beti pintzen da azkeno atzeko partien, gaurrera botak eran eze hainbeste zikintzeko. Da, bueno, oine arrain egalariaren arrabak. Arrabak. Ze kolore polita, Bai. Polikia Zabora ere, bai. Aurreko egunean porratu nuen eta... Zabora poliki eta Bai. horan kriskrite egin dugu dagoan. Bai. Apurtu egin diez, da, bueno, beste tekstura bat edo, kontento. Hau, más o menos, badeku, falta da sarratzi. Orduan, atzetik aurrera, Bilduko duzu horrela. Pixka zaka gola, hemen, zaka. atzamarrakaz, goiti bera, Bai. Hor presizio egin behar da pixkat, Apurtxo ez da? Hori da. apur bete sakatu, Bai. nau busti Gero, egin apurtxo bet, ureaz busti, inketako, Itxitzeko. bai, hau kanpotitoa nien, Pegamentuaren funtzio egiten da, bai, ez da? ante dagoa. Da, bueno, hemen da biar rola badeku, hori prenseu, Aki. Ikusi zuen zehar esker bildu duen. honen Ondo jarri, gain rolan legotek. diferenti da, legunen gendun rolotza, da gaurre tempuratik pasedeku da frigiten dugu. Beira. Gaur epelien egingo duzu. Hau zetan da, sushi, ez da bueno probeu gentiek, generalien hau apurret bilurre motetxe igual, arraine jati, eta tal, da. Bai. Bueno, hau apurrete, esango erriz-errizke dela, hangoa eta mengoa, Hori da. orduan epelari Bai, igual, batzuk ez dira atrebitzen gordini gordin jatea. jaten, da, epela izinek eran, ba, bueno, apurrete Araxo, ez da errezau, sartzeko orduan. bilur gitxia baz. Ba, badakizu, nahi zanezko hotzian, eta nahi zanezko gaur bezala, epelian. Bai, Tempura hola xenaztu. tempura beste kontzi batera paseku, etxu bete luzenki haua, Oso ikan frigituko zu. bai, hau oso frigidu da gero bai egin da. Bostan ziren banan egin magu birrazko. Bai. Hemen guretzako igual, bai, gero jatetxin, Claro, hanen bez, 40 persona duzen jaten, da, ondo. bakizu zukaldin depurarik ezin galdu. Momentu batean zuei gogoratu, gaur, iradokizun bat jaso deula, atzoko egunagatikan esanez, atzo konfunditu nitzala, egin ginoen gogoratu egin ginoen bizkotxo bat, bananarekin. Eta nik esan un momentu horretan, anana. Pina eta platano azken finean. Eta orduan, badakizue, anana da pina eta banana platanoa. Eta atzo bizkotxua zen, bananana. Horixen, esan da dago. Dana perfecto, bezile izan jo, Zaila da. Genti, etien hor dago entzuten da, jo. Naztuten nahi segile esan da, Baina, bueno, gero gustora hartzen ditugu iradokizunak. Eta iradokizunak badakizu nola dian. Txoriene abildua eitb.com. Horrea bialdu eta zuzendu eta listo. Eskertzen da, ni egile esan da nintzen gogoratzen, baina ez zat harritzen hori gertatu izan. Zu apurka-apurke. Hori da. Hora normalien birrin da, freidoren egiten da. Bai. Sartun da urten asko beharin hau. Baina, bueno, etzin egiteko be, ez da problemarik. Hori da. Badeku ja, apurrete berotzi da. Zati txikitan eginezko hartuko luke igual tempura getxo bezala, ez da? Eta honek ikutu hori eman, dana batea egin eta lanare arrizten du, eta biro, ze ondo. Hau atzea. Bai, hau jak atzera. Ba. Bueno, platera Aurkezte egingo duzu. moztu inbiu, zati-zatiten. Hau razilloa bezala zer da, bientzako horrela. Ez, bueno, konpartitzeko jaten dugu jentik, Konpartitzeko, baina hori da. ostan zine... Batentzako, bai. Batentza gara bai. Ze polita, barrua, Un pronte kutsillo ondo garbitzi ostan zine inketa gehatzen da.
Badakizue, Japonea ez dago jun berrikan. Igeritxea jun, bertan, hor getxon, itxasuenen aldamenian, eta, udaran giro honakin daula terrazan jarri, rol, nola izena zuen? Honetako izena Tiger Roll. Tiger Roll porratu. Bestia gogoratzen naiz California Roll zala, Bai. aurrekoa hotzian jan genuena, eta bero, beste aukera bat. Dira? Baina, aukera baren bakezu Japonia juteko jun. Paraje honak dira hangoak. Bai, izan zea? Hon inoiz. Mirez. Diru apurbete gordobiko da, eta, a ber. Baina, bitartean, holako gauzak hemen bertan jateko aukera, ez da? Bai. Vale. Apurrete jengibre pingotzagu. Harunetekoa. Hau dago fin ebakita. Hau erabiltzen dena da janostien, aginek eta garbitzeko. Bai, Holako, freskatzeko eta freskatzeko, hori da. garbitzeko, bai. Bai, intuko prubuet. Hori da arbia, Daikon arbia dau. arbia, guk ezautzen dugu hemengoa txurila, eta hau da berezi handikan ekarritakoa. Hau da berezia, japonetik hartzen dago, Eta hau wasabi, Wasabi apurtxu bet. purtsu bajarri zazu nahiko data. Gehiagi... Askoek ezautzen dugu wasabi zer da, baina hau ikutu, eta gono. Espabilatu egiten du honek, zer naz, Esan apurtxu bet. pikantia dan, ezta? Bai. Pikantea benetan gogorra. Benetan gogorra, hori da. Beraz, lehen da biziko platera, gaurkoa, ze japoniarrerako koloretsua. Berala daztatuko dut. Gure xefaren azken ukitua, irina, ura eta patata fekularekin tempura egin. Bambu esterila zabaldu, nori alga ipini, gainean arroza egozita, izokina zati luze bat, aguakatea, gaztakrema eta arrain hegalariaren arrabak. Guztia bildu. Tempuratik pasa, frijitu eta zatitu. Jengibrea, daikon arbia eta wasabirekin apaindu. Prest daztatzeko, ez da? Pixketu urratuko dut. Pentsatzet hemen soja saltza pixketekarri diazula. Hoxen, gaur sartzeko. Berriro ere palilloakin daztatzeko platera. Ja, ber, zer guztetea jatzun gizau. Enge frijitu goitea, ala frijitu barik. Bueno, nahiko lana badakata garrapatzen. Bueno, oiu ja, azken egunerako hartuzu ja... Bai, martxe. habilidadi, hori da, Wasabi pixkat jarriko diot hemen, pixka badakizue, honek asko sartu ezkeo, hautikan sua gertentzen dula, zema pikatzen duenekin. Bueno, banoa. Bai prejituta eta bai hotzian, bilago goxua. Gustuko duzu. Hori da, bai. Arraiare freskoan. Rute desberdin. Ezberdina, baina, finien indiozu tempura eta... Bai. Bai, Azken, ez da, asko infletirik, ez da, konbeni ez, bastantine betekin da. Enruke jakingo bat o bestia, bila gustatu zaizkit, egile zan da, bai. Eta orain nola ez, hemen dako laguna hau, arraia hau, izokina, ze hornitzaile honak. Perez Binaz gure horrentzaile da, ostalaritza horrentzaile, Abel da bere jaui eta, agur bete berari be, bertutik. Da, ikustu zuen bezalako izokin zatize karskun. Bai, hau boskilo territikan bada, Hortik bilko da, kizu igual. Zuek pieza osoan erosten duzue, Bai. eta gero modu desberdinean prestatu. Bai, hemen be Euskal Herriaren marin egin da, baina han Japoniarrera purbet ezberdine da, baina azkenen lehengotan gatzetan da azukretan izten dugu, 12 orduen, da gero apurbet sakeaz da mirineaz, beste alako Lazeratu. produktu betekul, da listo. Gero ja salaken du, zatitu golako lingotietan, Bai, eta gero horrek ematen dio ikutu hau. Izostu bai, por si acaso, Hori da, nizakilagatika. Aizak eskontu zibilbiu. Da, Ederki ba. listo. Hori da, listo, lehen da biziko platera bakarrikan, bagatoz bigarrenarekin.